Emana defendatzeko. Eskarik asko legebiltzarburu andrea, egunon danori. Bueno, nik baditut 50 urteren bueltan eta politikan hasi nitzanetik gauza asko ikasi ditut, aitortu beharra dakat. Baina ikasi nuen lehenengo gauzetako bat izan zen aurkari politikoa errespetatzea. Eta ikuspegi horretatik eta ikaspen horretatik saiatuko naiz gaur gure osoko zuzenketaren eztabaidan aritzen eta gure osoko zuzenketa defendatzen. Erabaki politiko guztiek daukate testu inguru bat, daukate testu bat eta momentu bat. Hiru klabe horiek beharrezkoak dira Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontuen bueltakoak ulertu ahal izateko eta baita gure osoko zuzenketa ulertzuko. Testungurunari dagokionez, aro aldaketa baten aurrean errepikatu dugu azken denboran, bai, Azpiazu jauna. Inoiz ezagutu ez ditugun tamainako mundu mailako gertaerak dauzkagula aurrez aurre garrantzi historiko neurtiezinak dituztenak eta hemen ere bai. Globalizazio kapitalistaren aro baten amaiera ikusten ari garela bai. Eta hau ez dala, ekaitz bat eta ez dala parentesi bat. Erronka handiei erantzun emateko premia dugu, baina ez pasako den krisi baten ikuspegitik. Logika zaharrek ez dute dagoeneko balio. Ez dira betiko garai honenak bueltatuko. Eta badakit auzuei barneratzen asko kostatzen zaizuen idea dela, baina gauzak aldatu behar dira, sakon aldatu behar dira. Nesta Azpiazuren gaur hitzartzea entzunda eta analisia entzunda, uste dut kostatzen nahi zaizuela ulertzen gauzak zenbat aldatu diren, eta zenbat aldatuko diren, eta zenbat aldatu behar diren. Politika gatazkaren kudeak eta da besteak beste, eta dudari gabe gatazka hundien zurrunbiloan murgilduta gaude. Balia dezakegu gatazka guztiontzako modu justuago batean gauzak egiteko, ziurtasun berriak eskaintzeko, eta horren alde egiteko eta ez elit ekonomiko batzuen behar eta nahien arabera aritzeko, gauzak sakon aldatu eta aldatu daitezkenaren eta hori gure esku dagoenaren idea sustatzeko, hau da gure autopolitikoa, edo egin daiteke ia negazionismo ariketa bat eta esen, ez da esan eredu sendo badugula, funtzionatzen duela, eta ala ez dela beharrezkoa gauzak sakon aldatzea. Gertatzen diren gauzak, berarizko gauzak direla, pasako direla, zuek egiten duzuen bezala. Horrela gehienera gaur egun dagoena kudeatu daiteke, gauza batzuk aldatuz, baina orokorrean han eta hemen suak piztera, paralisira eta aukera okerragoetara eramaten gaitu, planteamendu konservatoetara eramaten gaitu eta etorkizuneko pensamendu distopikoak izatera. Behar dugunaren justo kontrako norabidean kokatzera eramaten gaitu eta ikusten ari gara dagoeneko. Herritarrak kezka handiz bizitzen ari dira gertatzen ari da guztia. Ziurgabetasuna da gauza seguro bakarra Urkullu lehendakariak esana da hori. Erantzunen zai daude herritarrak eta politikaren balio aldarrikatu dugunok erantzun horiek eskaini beharrean gaude. Hori da arduradun politiko eta instituzionalon lana erantzunak eta bitartekoak eskaintzeko moduak bilatzea. Eta horretan saiatu gara gu legealdi osoan zehar alegin jarraituan, gure ekimenen bitartez, zuek nahi etzen ituzten eztabaidak legebiltzar honetara ekarriz, eta hortan saiatu gara ere aurrekontu prozesu honetan ere. Oso presente izan da, herritarrek aurrekontuen eztabaida oso urrunetik jarraitzen badute ere, eta gehiegitan, honen bueltan ematen diren politikeriak gogaitzen baditu ere, aurrekontuak direla politika publikoak bideratzeko urteko ekimenek garrantzitsuena. Baina gero eta urrunago dago Jaurlaritza hau herritarren behar eta sentimentu horietatik, ez du saiakerarik egiten gobernu horrek herritarren hauskortasuna politizatzeko. Herritarren eta Jaurlaritzaren arteko distantzia handiagotzen ari da, eta esango nuke oso nabarmena dela hori egun hauetan Osakidetzaren baitan bizitzen ari geran krisi handi honetan. Jaurlaritza urrun sentitzen dute horretarrek, ez dute ulerten zertan ari zareten, eta ez dezute gainera leginik egiten hori asaltzen eta egoerak larritu egiten ditu. Horrek suposatzen duen guztiarekin eta izan ditzakeen ondorioekin adibidez desafekzio terminoetan. Egoera komplikatua da eta geriko ahuldadeekin eta ukazinak diren arazoekin heltzen diogu aro aldaketari, eta herritarrak bere egunerokoan bizitzen ari dira hori. Les voy a pedir un poquito de realismo.
Reala da, Europan, emantzipazioko adina 26 urtetan kokatzen dela eta hemen 30 urtetan. Gure gaztek bere diru sarreren 80% behar bideratu behar dute alokairu ordaintzera. El salario medio mensual de las personas jóvenes de Araba, Gipuzkoa y Bizkaia era en 2010 de 1.424 euros. En 2020 es de 1.297 euros. En el mismo tiempo se ha incrementado el coste de la vida un 10%. Ustedes esta misma semana nos presentaron unos datos escalofriantes en la presentación de la estrategia de emancipación y nos los presentan como si esto no hubiera ocurrido bajo su gobierno. Soldatak eta etxebizitza dira identifikatzen diren arazo nagusienak. Bitartean, zuek behin eta berriro ezetz esan diozue, diru publikoz lagundutako kontratuetan soldata duinak ezartzeari gazteen kontratazio horretan. Zer pentsatzen zenuten pasako zela? Se han negado por activa y por pasiva a controlar los precios del alquiler que pensaban que iba a ocurrir. Hau da besteak beste gertatzen dena, arazoak ukatu eta sei urte estrategiari gabe, aisialdi politikak egiten pasatzen dituzunean. Zer gehiago pasa behar da? Ulertzeko belaunaldiak galtzen ari garela. Erreala dena da etxebizitzaren prezioa disparatua dagula gure herri eta batez ere hirietan. Alokairuen prezioan 128% igo da 2013 eta 2021 bitartean zuen daturaren arabera. Etxebiden 61.000 alokairu eskatzaile daude inoiz baino gehiago eta bitartean babes publikoaren bat daukaten etxebizitzak 26.000 dira. Zer gehiago gertatu da alokairuaren prezioan mugatu behar direla onartzeko? Zuek planteatutako prestazioetako igoerak bizitzaren kosteak jan egin ditu eta jarraitzen dugu euriborraren igoera konstante horretan, funts putreak ere dagoeneko hemen ditugu, arazo handi badugu etxebizitzarekin eta ukaezina da. Poco más real que ver y sentir el esfuerzo económico que supone obtener energía. La electricidad de las viviendas, el gas para mantener una temperatura digna, los carburantes para los vehículos, da miedo de repostar, da miedo que lleguen las facturas y ese miedo en muchos casos se convierte en imposibilidad para hacerles frente o imposibilidad de mantener muchos hogares en condiciones adecuadas. Hoy hay 200.000 personas en esta parte del país en situación declarada de pobreza energética. En realidad, esta cifra esconde una realidad mucho peor, ya que muchas personas consiguen pagar sus facturas a costa de renunciar a un mínimo bienestar energético. Eta danok dakigu egoera honetan aurkitzen diren herritarren gehiengoa larrialdietarako laguntzatik kanpo geratzen direla. Gehitu egoera honi klima larrialdi erantzun eta transizio energetikoa azkartzeko eta energiaren funtzio soziala berreskuratzeko dugun lana. Esango nuke arlo honetan ikusten dela inoin baino beto arazo handi badugula eta gauzak betiko moduan egitea ez dela aukera bat. Pobrezia eta desberdintasun sozialek poltsak gora ari dira gurean, eta hori ere erreala da. La escalada de precios y la devaluación de los salarios nos lleva a un empobrecimiento de la clase trabajadora mayor en el caso de las mujeres. Los beneficios de las empresas se han incrementado 7 veces más que los salarios. Diru sarrerak bermatzeko errentaren onuradunen 120% langileak dira. Eta soldatapean lan egiten duten langileen erdiak iraungituta du bere lan hitzarmena. Errealitate gordina. Lehen sektorearen egoera benetan larria da. Gure likadura menpekotasuna izugarria da eta 10 urtetan sektore honetan diharduten profesionalen kasi erdiak erretiro hartuko du. Badugu arazo larri bat honetan ere. Eta zesan enpresa estrategikoei buruz, Euskaltel, Gamesa eta Iberbatika bezalako enpresa estrategikoen erabakiguneak dagoeneko Sevillan, Alemanian edo Jersey uartean daude. Eta orain, arazo handi badugu. Jaurlaritzak ez du jakin inbertsio politika propio bat garatzen enpresa estrategikoen errotzea bermatzeko, eta ez da saiatu zeregin horretan Kutxabank bezalako erakundeek edo inbertsio gaitasuna eta herri ikuspegia duten beste eragile batzuk inplikatzen. Eta zerbitzu publikoen degradazio bat ematen ari da, bai, Osakidetza. Ustedes zaila dela gaur Osakidetzan arazo larri badugu laukatzea. Zuek egingo duzute baino zaila da. Ez dugu guk esaten besteak beste Donostialdeako esiko 47 zerbitzu burutatik 42 adierazi dute hori. Osasun arloko profesionalek barrutik osasun sistemaren tripetatik, bihotzetatik esaten ari dira. Uzian dago Osakidetza. Ez da pandemia, ez da profesionalen falta, ez. Pandemian agerian utzi zituen atzetik zetozen hainbat gabezia eta gauzak gaizki egiten ari dira. Segurazko zuetako askok ikusi dezute osasun pribatuko enpresa baten azken iragarkia. Markesina askotan dago. Hicieron las pruebas enseguida,
y nos quedamos tranquilos, más cerca que nunca para cuidarte. Previo pago, claro. Oso ondo adierazten du zer ari den gertatzen, ze ari diran bizitzen herritarrak eta zerren kontra altxatzen ari diren osasun arloko profesionalak. Osakidetza está perdiendo esa referencialidad pública que tenía en la ciudadanía. Era la joyita de la corona. Ezin dugu horrela jarraitu, aldaketa estrukturalak behar dira, eta hau ere ez dugu guk bakarrik esaten, Donostialdeako esiko medikuek ere esan dute. La gestión de la consejera Sagardui y su modelo de gobernanza no ha generado más que conflictos a lo largo de este año, aunque el tema venía de atrás. Lehenengo gaizki ulertu genuen kultura aldaketa egin zuen iragarpena. Osakidetzako mai sektorialetik altxadira sindikatuak elkarrizketa eza salatuz eta bileretara erabakiak hartuta iristen zaretelako. Gero etorri zen Basurtoko unitate kirurgikoaren leku aldaketa, profesionalen eritzien kontra hartutako erabaki vertikala. Bidasoako bloke kirurgikoaren eraberitzean ere berdin, eta orain Donostialdeako esiarena. Hau, esto no es un tema exclusivamente organizativo. Aurretik zeuden opeak, emergentzien privatizazioa, etenik gabeko arretagunen ordutegien murrizketak, guk osasun sistema publikoa indartzeko proposamen gehienak, onerekarri ditugunak, mespretsatu egin dituzue era sistematikoan. Baina osasun sailak ezin du Osakidetzako osasun langileak, sindikatuak, ezitako ardurak mespresatzen jarraitu. Ezin du etengabe Osakidetza polemikaren erdian eduki. Osakidetzak lasaitasuna, pakea eta konbonbidea behar ditu, eta batez ere elkarrizketa eta profesionalak entzutea behar du. Oso gogorrak diragun hauetan osasun publikoko profesionalek esandakoak eta adierazitakoak. Egoera, modu muturreraino eraman izanaren seinale argia, gehiago ezin dutenaren seinale argia. La verdad, les ha quedado una semana redonda para decirnos que tienen un sistema que funciona y que no son necesarias medidas estructurales. Pero lo vivido estos días va más allá de Osakidetza, es un modus operandi, la forma de hacer de este gobierno. Ausencia absoluta de autocrítica, soberbia, decisiones que vienen de arriba hacia abajo, unilateralidad y la no asunción de responsabilidades. Todo es culpa de los demás. Y además el mensaje ha sido muy claro. Para el que alza la voz o no está de acuerdo con ustedes, cese. Si no estás de acuerdo, te apartas y patada pa'lante. Seguimos con nuestros planes y lo hacemos además con el aval del Lehendakari Urkullu. Seguimos con esos planes de ese cambio de cultura ya anunciado, cambio de cultura como eufemismo de desmantelamiento, privatizaciones y recortes en el sistema público de salud. Eta sortzen zaigu galdera da ea alderdi sozialistak men egiten jarraituko duen egoera honetan. Fiskalitateari buruz ere errealismo pixka bat, Europa osoan irekita dago fiskalitatearen inguruko eztabaida. Egoerak eta aurrera begira ditugun erronkek beharrezko izango dituzten politika publikoen finantziazioen beharrak eztabaida hau ireki du Europa oso zabalean, baino hemen ezin da. Hemen ez da inoiz tokatzen. Eta bitartean dugu sistema fiskal bat PP-rekin adostua aurrekontu batzuen negoziaketan. Era unilateran regresiboak diren neurri fiskala jartzen dira indarrean eta zergen kontrako lobiek goraipatzen duten sistema bat dugu. Zer gehiago pasa behar da? Zer gehiago benetan egoerari tamaina hartu eta neurriak hartzen, benetako neurriak hartzen hasteko? Gure ustez, egoera guzti hauek erakusten digute egoerari eustea ez dela desiragarria ez da posible ere. Asko eta azkar aldatzen ez badugu, errotik aldatzen ez badugu, behar dugunaren justo kontrako norabidean kokatuko gara, eta hori guretzat ez da aukera bat. Egonkortasun hori ez da balio bat garai hauetan. Datorrenerako prestatzeko eta aurre hartzeko garaia da, eta horrek zintzotasunez eta ausardia saritzea eskatzen du. Etorkizun berri baten eraikuntzan inbertitzeko momentua dela uste du Euskal Herria Bilduk. Momentuak eskatzen duelako eta gaitasun ekonomiko finantzieroa badagoelako. Argi dago aipatu ditugun arazo guzti horiek ezin ditugula bat batean konpondu. Baina hasi gaitezke jarri ditzakegu konponbidean. Hau da erabakiak hartzeko momentua. Antizipazio politikoa da behar dena. Guretzat, zain egotez daukera bat, Arantxa Tapia entzuten nuen ustetatzo zala ez, keskatuta 2023ko lehen hilabeteak ekar dezakenarekin. Eta zer egingo dugu? Ze gobernuaren funtzioa ez da errealitatearen notario bat izatearena, estenatokiak aurreikusi eta ziurtasunak eskainiko dituzten erabakiak hartzeko momentua da, eta hori dagokio gomendua. Adibidez,
Orain, hartu behar ditugu Osakidetzako arazoa konpontzen hasi, eta behar dugun eta merezi dugun osasun sistema publikoa eraikitzeko erabakia. Orain. Eta nola egin hori? Ba, bestelako gobernantza eredu batekin, gobernantza kooperatibo kolaboratibo batekin, eta sinestuta gaude gainera horrela dala. Herri itun bezala planteatu zituen Urkullu lehendakariak aurrekontuak, guk ez dugu uste, dala esan dugu aurrekontuak herri itun bat direnik, edo zer gauza ez da herri itun bat, baino badira aukera bat, instrumento bat, eskuartean ditugun arazo horiei, erronka handi horiei, heldu alizateko beharrezko ditugun itunei heltzeko. Euskal Herria Bilduk bilera eskaera egin zion Jaurlaritzari gobernu kontseiluan aprobatu baino lehen hitz egiteko, azpia zuri egin genion eskaria, Urkullu lehendakariari ez, eta hori ez omen da ondo. Ostiralean erartean derari esan zenionez, ez dugu bilera eskatu. Serio, uste dut hori begiratu egin behar diozuela zuen buruari. Gora horatu nahiko nuke aurrekontuen akordio batetik gatozela, baina hala ere, eta naiz argi utzi digun Urkullugu ez garela sozio preferenteak, ez dugu aurrekontu hauek gobernu kontseiluan onartu baino lehen hitz egiteko aukerarik izan. Ni siquiera hemos tenido la oportunidad de tener una reunión para cerrar el anterior acuerdo, quizá porque por las fechas la lógica nos llevaría a hablar sobre los siguientes y ustedes no querían. Madrideko eta Nafarroako kurekideak aluzinatuta geratzen dira hau kontatzen diogunean. Eta aurrekontuak herri itun bezala planteatu zituen lehendakariak ere ez gaitu deitu. Ez gaitu zu deitu. Este gobierno no ha movido un dedo para establecer un marco de diálogo previo a la aprobación de los presupuestos en el Consejo de Gobierno. Parece quizá del que hablaba el consejero Azpiazu, ese quizá que dejaba al aire, pues es necesario generar una atmósfera y una cultura política propicia para ello. Nik uste dut etzaretela momentua irakurtzen ari. Eta testu ingurutik testura pasako naiz orain, ze momentua irakurtzeko zailtasuna, herritarren kezkekiko urruntasun hori, etorkizunerako begiradak amuts hori, ambizio falta, oso agerian geratu zirelako Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontuetan. Gaur esaten zuen Azpiazuk ezin zirela aurkeztu aurrekontu batzuk testu inguruneak kendu gabe, baina guk betiko aurrekontu bidea jarraitzen dutela ikusi dugu 2023ko aurrekontuek betiko eskema, ezer ez danean berdina. Berdin duze pasatzen den herri honetan, pandemia bat, aurrekaririk gabeko krisi bat, gure bizitza goiti bera aldatuko dituzten transizio handiak, aurrekontuen egitura ez dala aldatzen, disziplina presupuestaria eso es lo que manda. No se puede decir a la ciudadanía que vienen tiempos difíciles, que lo peor está por llegar y que eso no tenga ningún reflejo en los presupuestos. En una situación como la que estamos viviendo, este gobierno presenta unos presupuestos conservadores y continuistas. Se conforma con capear el temporal, se conforma con mantener los servicios públicos, obviando que, por ejemplo, Osakidetza se nos cae como un castillo de naipes. Mantener, en un contexto de aumento de necesidades, supone retroceder. Gaur berriz ere saldu nahi izan zaigu, aurrekontu hauek handienak direla, ausartak direla, sozialenak direla, ez da horrela. Dauden baliabiak ez dira baliatu eta hildorretatik kopuru berdinei erreparatuta aurrekontu proiektua handia izan da ere, gobernua horren manejatzen ari dena baino txikiagoa da. No sé si eso es riguroso presupuestariamente, pero teniendo en cuenta lo que nos está cayendo encima, creo que es bastante, no sé, paradójico. Gainera, azken 14 urtetan zerbitzu publiko nagusi eta aurrekontuen bizkarrezur diren hezkuntzak eta osasunak inoiz ez dute hain pisu txikia izan aurrekontuetan. Ambizio faltaren adibide argiak. Baina hori bai AHT-aren aurrekontu igoera handia bai jasotzen dela, 140%. Dirua badago, gaur ere kontatu digu Azpiazuk, aurrekontu prozesua hasi zenean diru bilketaren aurreikuspenak errekorrekoak ziren, baino gero bilketa aurreikusitakoa baina handiagoa izan da. Koltxoia handi badu Jaurlaritzak. Ez dugu planteatzen dena erabiltzea, baino kontxo, zertarako dago koltxoi hori, gordeta edukitzeko? Kanpotik dirua sartzen ari da, zuk ere kontatu diguzu Europako funtsetatik, ingreso minimo vitaletik, sorpetzeko aukerak ere eman zezaken margen handiagoa. Europako arau fiskal zorrotzak etenda daude, momentuz. Eta ikusten ari garen bezala, beharrak oso agerikoak dira. Eta egoera horretan, inflazioaren kostea ere konpensatuko ez duen aurrekontuak aurkezten dira.
Baldintza zaile guztiak bizigaren aro aldaketari aurre egiteko aurrekontuak eraikitzeko osagaiak eskaini dituzten arren, ezinbestekoa den elementu batek huts egin du, aldeko zegoen ekuazio horretan, ausardia politikoa. Aunque se da las condiciones y hay necesidades evidentes, falta un elemento que es fundamental en la ecuación, la valentía, la ambición política, falta liderazgo. Bueno, decía Azpiazu que estos presupuestos están alineados con lo que la mayoría de las familias y tal necesitan, ¿no? A mí me ha parecido súper llamativo que los mayores presupuestos de la historia no cuenten con una medida, una, que conecte con lo que estamos viviendo, que la ciudadanía pueda identificar y decir, ah, pues mira, sí, parece que están interpretando bien, están con las pilas puestas para protegernos, para ofrecernos unos servicios públicos de calidad. El año pasado eran las inversiones, ¿este año cuál es? Nos presentaron un presupuesto caducado, superado por la realidad antes de su aprobación. Desde que los presentaron hemos visto consejeros apostando por medidas como la del descuento en el transporte que no estaban presupuestadas, pero asegurando que había margen. Hemos visto otras consejeras anunciando medidas no presupuestadas apenas una semana después de presentar su presupuesto. Hemos visto presentar una estrategia de emancipación con unos datos escalofriantes que apenas tiene impacto en este presupuesto. Eta badiruri ez garela eritzi hau dugun bakarrak, ze alderdi sozialistako sailburuak argi utzi zuen margena bazegoela. Andueza berriz entzun genuen fiskalitatearen inguruko eztabaida ireki bertzela esaten. Entzun genuen ambizio falta zegoela eta inkluso EAJ-aren eredua agortua dagoela esanez, zuek bazkideak esandakoak dira. Horren aurrean Euskal Herria Bilduk iaz egindako ariketarekin koherentzian, jarrera berdinarekin eta aldeko baldintzatzaile guzti horiek baliatzeko asmoz, 33 neurri aurkeztu zituen, guztira 450 milioitan baloratzen diretanak, batzuk akordio politiko formakoak ziren eta besteak suskidura ekonomiko bati lotutakoak. Aipatutako arazo horiei erantzuteko proposamena jarri genituen elkarrizketa mailan, neurri estrukturalak, bai, neurri estrukturalak. Prozesu honetan ia tabu bilakatu den hitza, estrukturalak. Deitu estrukturalak edo arazoen muinetara doazenak, nahi dezuten bezala. Baina dagoeneko ukaezinak indisimulableak diren arazo horiek konponbidean jartzeko neurri tasatu egingarriak eta errealistak dira aurkeztu ditugunak. Orain gutxi Euskal Herria Bilduk denon ongizatea bilatzeko saiakeran herri honi eskinitako ongizate itunaren bidetik eraikitako proposamenak. Osasun sistema indartzeko neurriak, tartean Osakidetzako kategoria guztietan ratioak esartzeko lege bat adostea eta emergentzia publifikatzeko lanak abiatzea, babes politikak indartzeko neurriak, tartean seme-alabengatiko laguntzakera progresiboan 18 urte arte zabaltzea, gazten emantzipaziorako neurriak, lan prekaritateari aurre egiteko enplegurako programa berri batekin, 1.400 soldatarekin eta oinarrizko errentaren plan pilotu bat, en lo referente a la vivienda garantizar la inlimitación del precio del alquiler y utilizar la opción de compra preferente para ampliar el parque público, en la medida del problemón que tenemos, transporte gratuito para menores de 12 años, creación de un bono energético para las familias con dificultades económicas, eta enpresa estrategikoak erroketzeko finkatuz funtzearen ahonditzea, eta noski hori dena orain eta ondoren finantziatzeko fiskalitatearen inguruko eztabaida ordenatu bat irekitzea. Jaurlaritzak posik hartu zuen oposizioko taldeok marra gori gabe aurrekontuen inguruko bileretara joan izana, eta nola erantzuntzigun, ba marra gorria jarriz. Guretzat zenbatekoa garrantzitsua ez denaren, jakezuek jarri dezuen fokoa hortan, ba inoizko aurrekontua handienak aurkezten direnean, aurreko akordioren 5-1 proposamen bat eginez. Guk agendan jarritako gaiei erantzunik ez emanez, guk mahaigaineratu ez ditugun proposamenak txertatuz, ustez, gure gustokoak direlako edo izan behar direlako. Horrelako tutifruti formako kontraproposamen bat, gure taldearentzat edo beste batentzat balio zezakena, zenbait arlotan esan behar dut ia iraingarriz bezala interpreta daitezken proposamenaz eginez, eta fiskalitateari dagokionean eztabaida irekitza tokatzen ez dela 14 aldiz errepikatu eta gero, proposatu zitzaigun 2020-erako konprometitua zegoen ebaluazio egitea, adierazle sozioekonomikoak egonkortzen badira, eta hori fiskalitatearen eztabaida irekitzea bezala saldu zigun, ez?
Esan behar dizuegu, uste detela, fiskalitatearen inguruko eztabaida ez dela eztabaida dialektiko bat. Seriotasun gehiago hartu behar den eztabaida badela. Kontraproposamena ikusita argi izan genuen, konfirmatu genuen, aurten ez zegoela akordiorako borondaterik, eta Jaurlaritzari trasladatu genion, ez genuela negoziazio baten eszenifikazioan parte hartuko. Herritarrei zor diogun zintzotasunagatik, inora ez duan biderik egiten, gabiltzala ez genuela irudikatuko. Uste dugu ez dela, egon akordio bat bilatzeko borondate errealik Jaurlaritzaren partetik. Gobernua gehiengo osoa izan da, eta adostasun zabalagoa bilatzen dituenaren planta egin nahi izan du, besterik gabe. Perzepzio hori konpartitu dugu gainera, ez bakarrik Euskal Herria Bilduko kideok, gainerako oposizioko talde guztiek. Eta utzi dazu esaten ere, prozesua ez dela bat serio izan, denetarik ikusi dugu prozesu honetan. Gure proposamenak realistak ez direla esan zaigu, gaur ere bai, esango nuke zuek gainetik pasa zaizuela realitatea, eta seguro nago, orain zuen ezetza jasotzen duten hainbat neurri martxan jarri behar izango dituzuela urtean, seguro nago. Eta diru gehiago eskatu dugu aurten bai, baliabide gehiago daudelako, eta baliabide horiek guztiak baliatu nahi ditugulako, hau delako momentua. Eta ez da gaitasun ekonomiko kontua, ze dirua badago, nahi denean neurriak babesten dira, baina borondatea eta ambizio kontua da. Eta kasu honetan ez da borondaterik egon Euskal Herria Bildurekin aurrekontuak adosteko. Esan zaigu Madriden bai, eta hemen ez, klasiko bilakatzen ari dena ez. Baina Nafarroan adibidez adostu ditugun gauzak tamainoko gauzak dira. Adostu dugu adibidez momentuak eskatzen ditula neurri paliatiboak eta eskatzen ditula neurri estrukturalak. Adostugu ditugu zenbait gauza fiskalitatearen inguruan, baina adostu dugu eztabaida hori ematen jarraitzea. Eta adostu dugu inkluso zenbait gaietan posizio amankomunak mantentzea Madriden. Eta horiek, ondoren egon daitezken bestelako planteamendu eta akordio batzuk ere errazten dituzte. Beraz uste dut, etzen dituzkela horiek gutxietsi behar. Eta gainera, Madriden bai, Nafarroan bai, baina hemen ere bai, lehengo urtean ere lortu genuen akordio bat. Beraz, argudio hori berritu egin behar dezute. Este momento requiere una gobernanza colaborativa, pero también requiere altura de miras, humildad y honestidad. Y lo digo aunque reconozco que yo ya sé que la honestidad no está muy valorada en política, Y visto que no había mimbres sinceros para una negociación, dimos por rotas las negociaciones. Garai komplikatu hauetan erantzunak eskaintzea da gure lana. Hori espero dute gugatik herritarrek ez plantak egitea. Eta horrela trasladatu genion Azpiazu jaunari, gaur dezepzionatua dagoela esan du. Bueno, ez? Eta horrela trasladatu genion zintzotasun berdinarekin, eta berak baloratu egin zuen zintzotasun hori bilera horretan. Nik egia esan, Azpiazu jauna ez dakit bilerak 30 minutu, 6 minutu edo 10 minutu iraun zituen, ez dakit, naiz gogoratzen. Lo que sé es que lo acontecido en esa reunión, el clima de la misma, fue muy diferente a lo que se ha querido trasladar. Creo que usted también lo sabe. Beti bezala bilera adeitsua eta errespetuzkoa izan zen, ondoren lokastu nahi izan bada. Eta hombre, esan danaren kontra, guk gure planteamentua trasladatu genion Azpiazuri, baina ez da bera mutu geratu zala, Eske edo zein pentsatuko luke, trasladatu geniola zeintzan bon gure postura eta zurretan lur geratu zela Azpiazu. Guk bilera hartan esandakoak esan genituen kanpoan ere, guk bai. Nik uste dut taldeek negoziak eta prozesua amaitzetza demanda Jaurlaritzak martxan jarri nahi izan duen erruen ventiladorea bereziki Euskal Herria Bilduren kontra esa sobreestenifikazioan kondu ustez tienen una mayoría absoluta oso politika zarra dela. Eta kalkulo partidistei erantzuten diela. Esa forma de hacer política creo que no vale en los tiempos que estamos viviendo. Bakoitz batzuetan akordioak daude, eta beste batzuetan ez, hori datzi zuen txio batean Azpiazuk. También tengo que recordar que es totalmente legítimo discrepar de sus opiniones, discrepar de las opiniones del PNV. Y observo que ustedes también quieren escurrir el bulto en este tema, ¿no? Eta fokoa aldatu egin nahi dezutela, baina aurrekontuak aurrera ateratzearen erantzunkizuna zuena da, gobernuarena da. Herri akordio bezala aurkeztu zen ituzten aurrekontu hauek, eta gerikoa da porrota. Guerretarren bizitzan hobekuntzak lortzeko saiatkeran aurkituko gaituzue.
kamiseta izerditzeko preste egongo gara beti, norabide horretan, egin genuen lehengo urtean, eta egiten ari gera, tartean hezkuntza akordioan. Orduan, lortutako akordioa balioan jarri genuen. Iraultza bat ez izan da ere, horrean gehiengo oso bat izan da, abstentzio baten truke, herritaren bizitzan aldaketa batzuk txertatzea lortu genuelako. Pero igual que entonces reivindicamos el acuerdo y defendemos la enmienda a la totalidad, porque habiendo margen, este gobierno no ha estado a la altura, no ha querido aprovechar las condiciones favorables que se daban este año para mejorar la vida de la ciudadanía y afrontar un futuro con garantías. Y no ha querido empezar a dar respuesta a esos problemas que se nos están haciendo bola, una bola cada vez más grande. Niegan la realidad. Las tiritas ya no dan para tapar los problemas que tenemos. Ya no valen medidas solamente paliativas. Esaten nuen, erabakiak dutela kontestu bat, testu bat eta momentu bat, ez? Eta garaiak interpretatu eta momentuak baliatzen jakin behar da. Eta hau zen, hau da momentua. Zer gehiago gertatu behar da ulertzeko tiritatxo batekin etzaiola buelta emango Osakidetzak duen egoerari? Ulertzeko ez dela bakarrik partida txiki bat igotzearena. Nik Rebeka Ubera Andreari entzun diot mila aldiz, ez dela bakarrik inbertsioaren kontu bat. Hemen badugula bestelako arazo bat, nola ulertu daiteke oraindik ere ez Osakidetzako kategoria guztiek bere ratioak definitua ez izatea. Aukera dago orain, beharrak ere baditugu eta bitartekoak ere baditugu, hemen eta orain badaude, borondate eta ambizioa falta da, eraikidan zentzu komun berriarekin bat egiteko borondatea falta da. Eredu agortu baten zantzuak gero eta gehiago, gero eta nabariagoak. Aitua da Jaurlaritza, ambiziori gabe, lehentasun eta postu argiri gabe, edo berbalizatu ezin daitezken lehentasun eta postuekin, etorkizunerako begirada kamuts batekin. Uste dut nahiko bakarrik geratzen ari zaretela. Eta guzti horren adierazle dira 2023ko aurrekontuak. Testu inguruneak tamainako erantzunak eskatzen dituelako. Herri bizela asko dugulako jokoan. Herritarrak erantzunak behar dituztelako. Testuak, aurrekontuak, erantzun horiek jasotzen ez dituztelako eta nahi, dagoeneko tiritak ez direlako nahikoak. Herritarrei ziurtasunak eskaintzeko balio ez dutelako. Ditugun arazo eta uldadei erantzuten etzaiolako eta momentu hau zelako eta delako eta hau zelako aprobetsatu nahi behartzena, eskatuko dugu gaur aurrekontu konservadore eta kontinuista hauek Jaurlaritzari itzultzea. Mila esker. Eskerrik asko.